Ez ditut pasa garai askolakoak, baina ez etengabe deitu didatelako, ez da. Nik neuk gauzak sortu ditudalako eta beste bide batzuk bilatzen saiatu naizelako. Niri gustatuko litzaidake esatea aktorea naizela eta beti aktore bezala lan egin ahal izan dudala eta 20 urte daramatza dela etengabe aktore bezala lanean. Baina ez da horrela izan. Osea, nik kazetaritza ikasi nuen eta idaztea ez da bereziki gustatzen zaidan zerbait, baina komunikatzea eta gauzak kontatzea igual bai. Eta pixka bat hortik abiatuta beste lan batzuk ere bilatu ditut aktore izateaz gain. Eta naiz lanean telebistan programetan gidoilari moduan, zuzendari laguntzaile bezala antzerki konpainietan, eta ahal izan dudan neurrian aktore bezala gehien gustatzen zaidan aktore lana delako. Baina nik uste dut lan bide honetan, bueno, bilatu behar dituzula beste bide batzuk, ze bestela oso zaila 20 urtez etengabe lanean aritzea.